Eneko, 12 urte ondoren, berriro gurekin dugu sorterrian. Julen berriz, 10 urteko espetxaldia amaituta. Plazer bat da, gaurkoan bi euskal militante, bi lagun, bi aberkide omentzea. Eta nola ez, plazera, haien senide eta lagunak ere gogoan hartzea. Jone, Izar, Enaut, Emili, Inazio Zena, Amagoia, Odei, Tina, Ruso. Hau zuentzat ere bada, urte luze hauetan dispertsioaren zama aritzeko zuen aluan izan diren denak. Haien alegina txalogarria izan baita. Julen ta Eneko kalera izugarria plazera goazen ba ospatzera gaurkoan bada aukera halere beste kide mordo bat nahi ditugunez atera horretarako bide horria eman nahi dut aditzera injustizien aurka altaboz ozen bihurtzen bagera laizter batean denon artean presoak datoz etxera. Euskal preso eta ieslari politikoak dira herri honen herri honetan bizi izan dugun gatazka politiko armatuaren adierazlerik nagusienak. Hemen mundu guztiak ulertzen du espetxeak usten joateko garaia dela. Baina estatuak bere horretan jarraitzen dute. Beren kartzela politika kriminalarekin jarraitzen dute. Presoen eta bere familien giza eskubideen urraketarekin, urraketa sistematikoarekin. Dispertsioarekin bukatu beharra daukagu. Baina hori ez zaigu zerutik eroriko. Horretarako, saretu, antolatu eta mobilizatzea tokatzen zaigu. Presazkoa da, milaka euskal herritarren giza eskubideak baitaude jokoan. Dispertsioarekin amaitzea eta presoak lehenengo euskal herrira eta gero etxera, gure artera, ekartzea lortuko dugu. Horretan ari gara eta ez dugu etxiko azkenengo kartzela ustutzen den arte. Bereziki gogoan ditugu gaurkoan hemen egon nahi eta ezinezkoa zaien kide denak. Espainia zein Frantziar estatuko ziegailunetan baituak dauden herrikide denak. Seguru daude gaur euren buru eta gogoak hemen daudela. Igo bitez eta arditzago txalo zaparada batekin 17 lagunako presoen senideak. Manes Castro, Puerto Iru. Inigo Guridi, Puerto Bat. Emilio Salaberria, Kurkiz. Carlos Besante, Huelva. Oskar Telarain, Castellón. Maitia, potxe zagurtzen dezu, netarrela, nere bihotza, pinfila urkitzen da zikustean. Zorion txu, eta maiteekin, dantzatuko eta urrik goxo eta edernak murrizka eta laparina dira bihotze zuretzak egina nere onna nahi lukete dazkerren daundi bete zuretzak bene maite hori parega bera zutagar maita zunet natokizu eskintzea.